Evangelioa, San Mateoren liburutik. Jesus arugan sartu zen eta ikasleek jarraitu zioten. Eta horra, non sortzen den, ekaitz handi bat, itsasoan txupalaze txalupa sartzeren. Bera berez lo zegoen. Ikasle bere gana, zuten ez esnarazki esanez. Salba gaitzazu jauna, galdua gara. Jesusek orduan, zeren beldur zarete zibizkerutikor, eta zekila izari eta izatzari egin eta badean dietarra egin zen. Eta gizona hiek adeturik, unerazpeten marrote dugu, eziak eta itxasoak edo behiritzen badiote. Jaunak esana... Eskerrak zuri jauna. Jauna zurekin. Eta zure espirituarekin. Jesus izaren evangelioa, San Markosen liburutik. Eskerrak zuri jauna. Adiazak, Jesusek esan zintzainkaren erreinoa, gure nazia deiten duen izanaren naztekoa da. Izanako dago hauek eta irekitzen da guztian. Nazia erretzen da eta zego eta gizonak ez da. Bere berez ematen du lurrak, ez da lehenengo laskoa, edo burua, eta ondoren galburaren beteko aleak, eta aleak prezarrenean, ibizaian azkozio, heldua bai daude gariak. Jaunak esana, jaunak zurekin. Eta zure espirituarekin. Jesucristoren evangelioa, San Lukasen liburutik. Zuri jauna. Orduan Jesusen parabola hauetan, etako batek egun ardi izan eta bardatzen adun saldala berrita merezia larean utzi izan. Galdutakoaren bila bat aurkitu arte, eta aurkitzen duenean, lepoan hartzen dut. Eta etxera iristean, lagunei eta orzoko egitetan esaten du. Horzu zaitezten bidekin, aurkitu du galdu zitzaidan argi. Hararik esan, handiagoa izango da zeruan, Dios beritzen den bekatari bakar baten, hori, Dios beritzen behar den, zuten, laroita beritzen zintzen handi baino. Jaunak esana. Jauna zuekin. Jesucristoren evangelioa, San Juanen liburutik. Jesusek esaten di. Ni naiz egiazko matxondoa, eta nire aita da mastiraria. Niregan friturik ematen ez duen aiena, moztu egiten dut. Eta fritu ematen duen guztia, timatu. Fritu gehiago eban dezan. Zaudeten niregan, eta nik zuengan. Haienak ez dezake berez friturik eman, mahatxandoan ez badago, ez azuek ere, niregan ez zaudete. Jaunak esana. Oto itza. Ondasun iturriazaren jainko jauna, aparki eskatzen ditugu. Luzegiko lurrak eta lanak emankorrak izan daitezen eta zudega esposuta, edo esketan beti, arrez bizagun. Jesucristo gure jaunaren bitartez. Izimure guztina zazu jauna, eta garbituko naiz, elurra baino zuriago, garbituko naiz. Jainko, aitare. Eta semiaren eta espiritu zantaren bere etxilegi, egol urrotan, bere fruituetan, usteiko famili guztietan. Arte Mikael. Ora pro nobis. Ora pro nobis. Ora pro nobis. Ora pro nobis. Ora pro nobis.
egiazko askatasun osoa iritsi dezan, eta lur honetan hartzen hasi den poza, bete-betean goza dezan zeruan, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta rege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostoluen eginetatik. Pentekostes egunean, Pedro honela esan zien judutarrei, Israel etxe guztiak jakin bezaztiu, zuek gurutzintzatu zenuten Jesus hau, jangoikoak jaun eta Kristo egin duela. Hitz hauek bihotza ukitu zieten, eta honela esan zieten Pedrori eta beste apostoluei. Senideok, ze egin behar dugu. Pedro erantzun, bihotz berri zaitezte, eta bataiatu guztiok Jesu Kristoren izenean, zuen pekatuen bakarrenenako, eta Espiritu Santua hartuko duzuen, izan ere, zuentzat da promesa, eta zuen semea batentzat, eta jaunak gure jangoikoak deitu ditzaken guztientzat urrutikoak badira ere. Hitz hauekin eta beste hitz askorekin behartzen zituen eta arrek eskatzen zien esanez, salba itzazuen zeure buruak gizaldi galdu honengandik. Haren hitza onartu zutenak bataiatu egin ziren, eta egun hartan 3,000 lagun bildu zitzaizkien. Jaunak esana. eta
gure jatorria, gure aurrekoek zer nolako bizimodua zeukaten, zer sinisten zuten, zer bizitzen zuten, horiek denak nolabait ere gogora ekartzen dizkigun irudi honek. Oso egoera ezberdinak bizitzea tokatu izan zaizkio San Miguel Arabarkoaren irudi hori. Tokatu izan zaio etortzea gerra garaian, bake garaian, gosete garaian, uzahorak izango diren garaietan ere, eurikin, berokin, eronetan, modu guztietara etorri izango da, orain ere pandemia superatzen ari da horretan, hementxe dugu gurekin San Miguel. Eta esan genezake gure herri hauen historiako parte oso importante bat degula San Miguel. Urtean behin etortzea gainera asko da. Gogorazten digu urte guztirako berak ekarri nahi digun mezua. Alde batetik, Paskoako testiguruetan Jesus piztu dela. Bestetik, gogorazten digu beti San Miguelek jangoikoa dela lehenengoa. Ez dagoela inor, ez dagoela ezer, jangoikoarekin konparatu dezakegunik. Eta San Miguelen irudi honek badu gauza berezi bat. Beste inongo San Miguelek ez daukena. Gehienetan San Miguel bereizten dugu agertzen delako deabloa zapatuz eta armaren bat eskuan duela. Izan daiteke lantza bat, izan daiteke laban bat, izan daiteke ezpata bat, ez betikusia kaso moderna hori bat, hon daiteke eskopetakin edo metraietakin, baina beti ere egoten da hemen gurean lantzakin daukagu. Eta zapalduz, hemen gure retabuan San Miguel bere korazakin, bere lantzakin, beharrua zapalduz, eta hoxeta normalean San Miguelen irudia nola baitere ulertzera emateko modua, aurkezteko modua. Arabako gure irudiak ordea ez du armarik, baizik eta gurutzea bakarra. Gurutzea dauke bere buru gainean. Gurutzea erakusten dugu gauzari printzipalena bezala. Esan genezake arma espiritual askozaz ere egokiagoa bezala erakusten dugu. Ez etxaiak suntsitzeko, hankaztian hartzeko arma bat. Jesusek olakorik ez zuen egin nahi izan, baizik eta maitasunaren arma bat dugu gurutzea. Bakea, justizia, berdintasuna, denak bat egitea, hoxe da gurutzearen helburua. Jesus gurutzean ikusten dugularik, ikusten dugu errege handi bat, mundu hontako edozein errege baino handiagokoa, baino ez mundu hontako mentalitatearen araberako erregea. Besteak gainetikaren nahi duena arropa hobeak jantzita edota gauza garestiagoak inguruan edo urrezko joroia harrigarria bestek diluratu nahi ez edota arma potenteak edo ejertzito handi bat besteak ikaratu nahi ez. Jesusek olakorik ez digu erakusten. Ikusten dugu arantzazko koroi batekin buruan, ikusten dugu humiltasunez odoretan gurutzean. Ez ditu, ez gaitu konkistatu nahi indarraren bidez, baizik eta gure bihotzak irabazi nahi ditu maitasunaren bidez. Hoxe da, Jesusek gurutzean erakusten diguna. Eta gure San Miguelek ere gauza bera dakarkigu. Gurutzea erakusten dugu, hoxe da gure ezaugarri nagusiena kristauena, eta hortara eraman behar dituela. Jesusek
besteena pensatzen zuena adierazten zuena. Eta nahi du gu ere saia gaitezela olakoak izaten. Eta maitasunak, justiziak, egiak mesede egiten dio pertsonari eta mesede egiten dio baita ere gizarte osoari. Samuelek hoixe gogora ekartzen dugu. Eskatzen diogu bada, aurtengo honetan, bi urteko parentesi horren ondoren, bertzen gurean dagoela eta zaindu gaitzala. Bizi gaitezela, edo gaitzala saia gaitezela bizitzen, Jesusek erakutsi bezala, elkarretatuz, elkarreganduz, eta jainkoaren maitasunean, jainkoaren fedean bere indarrez mantendu daitezela. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu, bereziki, sinisteko zailtasuna dituzten guztien alde, Jesusekin pertsonatik topo egiteko aukera izan dezaten, eskar ezaiogun jaunari. Gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, guztiek hildakoak, bereziki, familiko hildakoak jaunak bere baitan hartu, eta handik gure egin dezaten, eskar ezaiogun jaunari. Zure zerbitzarien eskaintza eta zaindu itzazu zure babespean, zuk emandako doaiak gar ez ditzaten eta betiko ondasunak eskuratu, Jesus Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Hora niko zan. Jauna da jauna. Eskerrak jagoiko gure jaunari. Egokia eta zuzen. Egokia bai eta zuzen, zu jaunari beti onestean. Baina poz handiagoz, Kristo Paskoa hil eta eskenia izan den egun honetan. Berak da, munduko pekatuak kendu duen egiazko bidotza. Bere bihotzaz, gure bihotza ezeneztu, eta bere piztueraz gure bizia berritu duena. Horregatik, Pasko pozez gainezka daude, gizon emakume guztiak mundu zabalean. Zeruko indar eta egin guztiek ere, horregatik dute beti, zure aintzaren goresteak kantatzen. Kanta dezagun. Santo, Santo, Santo,
zuen eta eran guztiotatik, hau nere odolaren karizatan, itun berri eta betiko garen odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko denak, egiztue hau nere odogarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta biztuera gogoratuz, biziaren ogia eta sabamenaren karizan eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sartuntzari onartu gaituzulako, eta balik eskatzen dizugu, Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osoa Frantzisko deitura santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta elizizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizteko itxaropenean partigan gure segileak, bereziki, guztietako guztiak, Xosaiko familikoak bereziki, harritzazu zure horregiaren argitan errokizak izkituaren, guk guztio betiko bizitzen itxenezagun, jangoikoaren Maria Virginia doan suarekin, San Jose bere senarrekin, apostolo santuekin eta gizarte guztietan, zure adiskide izan diren santuekin haiekin batean gure zetzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jardoikoan guztitu hori Espiritu Santuarekin batean, oste eta izan guztia gizadi eta gizadi guztietan. Amen. Salbatzaileak, eta erakutsiaren jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure eta betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna zure sagada apostoluei bakea usten dizuet, ere bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoak bezala emaiozu
zuekin eta zaintzatela aitiko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren bakean. Nahi baldin baduzue beza, orain da hori. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, miserere, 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 ora pro nobis, agintariam via, isam beti tronuzat, ara larmendia, bakarrikan nahi dugu, gure jandoikoa, fede bat aiopa, biak barroso, ahorrinen naizegu, agintarian dira, izan beti tronuza, bazoa zuzten gizi, aileru
Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Izan ondia atoren urte arte, jaiman nahi baldin badu. Bueno, xixak atrako dire. Eurikin. Oide dugu.